Erregabe,
Azken boladan denok burua, daukagu mila gauzetan, baina giroa berezia da, urtez urte Gabonetan. Naiz aurpegiak izkutatuta, eduki musukoetan, ilusioa ikus dezaket zuen begi txikietan. Pandemiak ekarri duen beldurra da angustia. Pandemi honek bizitza zeinen ez ote dio askoa, normala denez egoera hontan, ez gaude bate gustora, baina natur